Bueno, nik uste dut alde ona. Askotan herri txiki bat gurea bezala, etortea jentea, eta, hombre, beti esaten du, nik esaten du beti, igual gehiago etortzea ez dala konbeni, azkenean, herri handiak egiten dizinak eta industrializazioa, Bilbo aldetik eta hori da, baina, nik uste dut dana izan zala ona, nik ez dut uste txarrik, hombre, txarra zintzen zen, lehen gauzak, zaten da, landak, eta zepolita, eta lantegiak, eta gero, zikinkeria, txarrikeria, eta hori bai, gero, konbibentzia aldetik eta nik uste dut herriak irabazi duela pila bat. Nik uste dut hori aberastasuna, nik ez dakite euskaldun bezala herri txiki batek mantentzen duela, danak euskeraz dakigu, gara 50, dana dauz desiatzen jentea joatea olako herrietara, bardin zaie ukrainianoak izan, ero rumanoak, ero txinoak, nahi dute, umeak etorri, eskola mantendu, eta horre eusak, nik uste dut hori aberastasuna dela. Jenteak etortzeak, nik ez dut ikusten. Parte txarrik ez. Euskararen aldetik, orain, además, gogorra da. Gazteak ez dugu berrexen, inok ez dugu euskeraz egiten. Bueno, exageratzen hau, baina... Baina egitzi ez da, askoz bere asko morriztu da.